Aurkitu. Frutak. Bi. Hauek dira aurkitu beharreko frutak. Goazen ba. Limoia. Gereziak. Ahabiak. Kokoa. Arana. Meloia. Mangoa. Irasagarra. Mandarina. Eta masusta. Non dago mandarina? Hortxe, beko izkinan dago mandarina. Non daude ahabiak? Hor daude ahabiak. Eta non daude gereziak? Gereziak? Non dago meloia? Hortxe dago meloia, beste izkinan. Non dago mangoa? Bai, hor goian dago mangoa. Non dago limoia? Horbean dago limoia. Da non dago kokoa? Hor dago kokoa. Non dago masusta? Hortxe, goiko izkinan dago masusta. Non dago arana? Arana? Da guazen azkenarekin, non dago irasagarra? Ba hortxe, aurkako izkinan dago irasagarra. Beno ba, hauek izan dira gaurko frutak. Hurrengor arte. Agur!